Nik medikuntza ingoet, Bilbon. Farmazian sartzea izan ere, medikuntza azkenean. Media gelditu zait, pues, amairukoma zortzi eta piko. Amairukoma iru. Eta bazkenean lortuet amairukoma berrogeita sei. Urtea eskolan oso ondo, porque irakaslekin da, ba, beti gertutasun hori sentitzen zut ardun, pues, askola dut izute. Eskolan tala oso ondo prestatu gaituztela, egon geha, ba, beti danik egin ditugu selektibitateko azterketak, beste urte batzutakoak eta hola. Behartzen unean, onea etorri zintezken eta edozein galdera galdetu eta baita ere, ba, refuertzoko klase horiek, ba, oso garrantzitsuk izan dira. Nik sentitzen nuen, como, nahiko ondo prepatu nahi nola. Eta gero, pues, ikusia baiet. Eskola honen ba, fama badauka, emaitza hauek ikusita argi dago ondo prestatzeula. Orduan nire ustez beste eskola batea pasatzea ez dauka zentzu handirik. Netzat hobe da eskola txiki bat aukeratzea. Azkenen irakasleak asko ze gehiago preokupatzen dira zutaz. Hemengo gertutasuna oso garrantzitsua da, ze azken zinean txikitatik gela berdinan gaudet. Ba, ezagutze geha eta konfiantza bat zeben dudak galdetzeko, talako gauzak klasean hogeita bat ginen. Azken zinean hemen sortutakoa familia txiki bat da, netzako bizitza osoan emango ditut.